Lekaio kulturetxean Gipuzkoako itxaropenaren telefonoak eskainitako hitzaldia ospatu zen orain dela asko. Bertan Lorena Pidal psikologoak bakardadearekin nola bizi eta gainditu erakutsi zuen. Bakardadea azken hilabeteotan gero eta jende gehiago sufritzen du, izan ere krisiak bere biktimak jaso ditu. Itxaropenaren telefonoak elkarrizketa erraza eta berehalakoa eskaintzen du, baita ulermena eta laguntza ere. Urtarrila ondoren itxaropenaren telefonora egin diren deiak hirukoiztu dira, izan ere arazo laboralak egoera larriak sortzen ditu. Gipuzkoan iaz egin ziren dei kopurua 3.180 da. Datuak kontuan izan da, 75 urte baino gehiagoko pertsonek egiten dituzten deiak murriztu egin dira, baina gazteak gero eta gehiago deitzen dute. Horietako 175 emakumeak dira. Garrantzitsuena geldirik ez egotea, mugitzea, izan ere bakardadeak horrek laguntzen du eta ez da osasuntsua. Itxaropenaren telefonoa 1987 jaio zen Gipuzkoan, zenbakia hauxe da, 900 840 845, eta norbaitek zalantza badauka deia ez da fakturan agertzen. Ordutegia astelenetik ostiralera goizeko 9:30 ordu batetara eta 4:00 9:00 da. Larunbatetan goizeko 9:30 ordu batetara eta arratsaldez 5:00 8:00. Igandetan eta jaiegunetan azkenik arratsaldeko 5:00 8:00.